Guk Kalamizu izeneko makina bat asmatu dugu ilargian landareak sortzeko. Kalamizu eragin bat du hor ematen duzunean landareak hemendik ateratzen dira. Bateria bat dauka 7 bider 5 zentimetrokoa. Ez da oso garestia, bakarrik argia ikusten denean aterako dira. Landarearen maitatzailea bazara, erosi Kalamizu eta ilargian bizi izango bazara nahi duzun denbora guztia. Kalamizu bi zatitan dago banatuta, goiko zatia eta beheko zatia. Ez dauzka pilarik, bateriarekin doa. Gomendatzen dizuet erostea, oso merkea da, bakarrik 198.324.394,89 euro balioa ditu. Horregian, belarrik akaba duzu eta hartzetan nertxo baduzu joan zure etxalboko supermerkatura eta erosi horregian. Horregiari, 16 zentimetroko zando batez esertuta dago, gehien bat. Bi zirkonferentzia ditugu goma horien azken aldeetan. Zirkonferentzia horiek eskuil bat dute bakoitzak. Nola ez zuei belarria garbitzeko. Ezkerreko zirkonferentziatik kable bat du eta kable horren puntuan hortzetako eskuil bat du. Pilekin doa, baina daramatzan pilak urte baterako balio du. Oso kalitate banekoa da. Indizio baduzu edarritu, herrianek ez dizu kalterik egin du. Ez da oso merkea, baina dineko bezeroa matzara 99ko deskontua asmo dizute. Nahi duzuen Aileak, Iñaki eta Ede Amara. Azaldu? Hemen, fotoia sakatzen baduzu, hortze eskuil hau hortan abituko dizkizu. Eta hile hauek eskuil hau eta belarrian garbitu nahi dituzu sakatu fotoia. Eta hile hauekin garbituko dizuete dela.